Opa, kaixo. ¿Hortxe zaudete? Bueno, antes de salir, utetzea baino lehen, erakutsin biozue ze aurkitu duten gaur egun. Hau da, honek bisak. Hauek dia Rusula Cianosanta, La Carbonera. Hauek gibelurdinaren familixikoa die. Eta bueno, gibelurdina die. Baina gibelurdinetan daukagu kolore pilo bat. Orduan hau bere familixikoa da. Orduan gibelurdina, la Rusula binestens da guretzako, hemen Euskal Herrian guretzako gibelurdina. La verdadera gibelurdina. Guretzako da hori. Rusula binestens. Hauek die Cianosanta. Eta bere familixikoa die. Guretzako ere bai gibelurdina. Ze kolore asko daude. Bueno, hori. Emadiozue bihotzari eta zehitu nauzu gehiago jakintzeko edo eso bezala eta eman bihotzari mesedez. Gora Euskadi. Venga, agur!